Kaixo, hau da zuen ingo aldia mangamoren? Ez, urtero dortzen naiz. Eta, zemaz garen aldia dau? Ba, momentuz bosgarren aurten. Arroen jaukazu zuen txean dia? Bai, bai. Eta, andatzen diren aktivitateen artean, hemen, zein da zure gogokoen? Ba, batez ere, arratsaldean egiten den show modukoa, jendeak abestu egiten du eta antzestu egiten du, eta gero baita ere egiten den merkatu modukoa. Eta zer nolako gauzak erosaiteke merkatu horretan? Ba, batez ere anime showen merchandisinga adibidez, posterra, kultxerak eta horrelako gauzak. Eta amaitzeko, ba, sari manga batean gaudenez, ba, egin behar dizut basketko balera bat. Zein da zure manga edo animerik gokoena? Ba, nahiko ezaguna da, Attack on Titan. Eta gaur erosi ditut pila bat gauza anime horretakoak adibidez, jertxei bat. Eta oso pozik nago. Sintes harria.